Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Edelbibes Digital Plusetik Google Classroomeko ikastalde batera jarduerak nola bidali ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, ikastalde bat sortu behar duzu Classroomen eta Edelbibes Digital Plusen. Edelbibes Digital Plusen saioa hasi ondoren, aukeratu zer libururekin lan egin nahi duzun. Behin liburuan zaudela, aukeratu zure Google Classroomeko ikastaldeari zeregin gisa esleitu nahi diozun jarduera. Ondoren, egin klik jardueraren goiko eskuineko aldean ageri den 3 puntuen ikonoan. Zabaltzen den menuan, aukeratu bidali Classroomera. Leiho berri bat irekiko da. Bertan, saioa hasi beharko duzu zure Googleeko kontuarekin. Ondoren, zeregina zer ikastalderi esleitu nahi diozun. Esleipen mota eta informazio osagarria aukeratu ditzakezu. Hurrengo tutorialera arte.